Gaur, abenduaren 3an, Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dugu. Gehiago balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Basabiarrak euskararen alde gaude. Egunez egun bidea egiten ari gara, hiztunak irabazten, espazioak irabazten, eta euskararen aldeko jarrerak edatzen. Aititen ongoa da zure euskara, oso berezia eta polita da. Etxean ikasi nebana umetan, ipuinak entzun taulgetan. Zelangoak ziren ortruko ipuinak, Egoazan gentilak eta lamina. kontatu izkidazu ni ere txibaten nire aurrek entzun.
gure egunerokotasunean gero eta toki gehiago har dezan. Eta herritarrak animatu nahi ditugu euskara gero eta gehiago erabiltzeko, ohiko eginkizun eta egoeretako hizkuntza izan dezaten. Modu berezian, euskarara hurbiltzeko hautua egin duten pertsonei aitormena egin nahi diegu. Euskararen biziberritzeko prozesua etengabe elikatzen baitute pertsona horiek, eta haien guztien gogo, kemen eta ahalegina omendu nahi dira. Honegatik guztiagatik, eta gaur bezalako egun batean, Basauriko udalak honako konpromiso hauek hartu nahi ditu. Lehenengoa, heldutan euskara ikasten erabaki duten pertsona guztiei jendaurreko aitortza erakustea, eta udalerriko kale, plaza, lorategi, iturri, areto edo guneren bati laster euskaldun berria izena jartzea proposatuko dugu. Bigarren, herritar euskaldunen hizkuntza eskubideak bermatuko ditugu, eta euskara administrazio osoan lan eta zerbitzu hizkuntza bihurtzeko konpromisoa hartzen dugu. Udalean euskararen erabilera sustatu eta idatuz, eta alkate eta zinegotziek euskararen erabileraren aldeko jarrera erakutsiz. Hirugarren, ingurune instituzionaletatik kanpo udalerrian euskara erabiltzeko konpromisoa hartu nahi du. Laugarren, herrian euskararen aldeko bilgune zabalak sortzen eta gorpuzten laguntzeko konpromisoa hartzen dugu. Bosgarren, herritar guztien euskara jakin edo ez, euskararen aldeko atxikimendua sendotzeko ekimenak planifikatu eta gauzatzeko. Seigarren, euskararen erabilera bereziki ume eta gazteen artean eta eremu ez formaletan sendotzeko ekimenak planifikatu eta gauzatzeko. Zazpigarren eta azkenik, udal honen baitan eta gure udalerrian euskararen sustapenerako ekimen eta politiken inguruko adostasun sozial eta politiko zabal eta sakonena bilatzeko. Hori guztia dela eta Basauriko udalak herritar guztia gonbidatzen ditu euskaraz bizitzeko konpromisoa har dezaten. Dagokienak edonon, edonorekin eta edonoiz erabiliz. Ez dakienak euskaraz ikasiz. Erdipurdi dakienak euskara erabiliz hobetuz. Konpromisoak guztiontzako dira, aurretik dugu eginbidea. Eskerrik asko guztioi, guztion laguntzarekin egin dugu Basaurin euskaraz.